Miarritzeko Miledi hondartzan olatu handi batek 3 lagun harrapatu ditu gaur arratsaldean eta itsasoran zeraman. Bat surflari batek atera ahal izan du, beste bat bertan fortunatu den sorosle batek eta hirugarrena berriz ezin izan dute bizirik atera. Biarritz, Nerea Olaso. Ez beharra Biarritzeko Miledi hondartza honetan gertatu da, arratsaldeko lehen orduan, olatu batek gizonezko bat harrapatu du lehen datuen arabera eta itota hilda. 53 urteko Herberetako gizonezko bat omen da hildakoa, larrialdietako zerbitzuak etorri dira ona, baina ezin izan dute zer egin haren bizia salbatzeko. Bestalde gogoratu behar dugu, asteburu osoan zehar eguraldi ona izan dugunez, hemen Biarritzen hondartzak kontrolpean izatea erabaki zutela, hain justu Biarritzeko hondartzetan sorosleak egon dira asteburu honetan, sorosle bolondresak, hori dela eta jendetza izan da asteburu honetan hemen Biarritzeko hondartzetan, eta hain justu gaur jakin dugu atzo esaterako 5 lagun erreskatatu behar izan zituztela hemen Biarritz inguruko hondartzetatik, itsasoa oso zakar ibili zelako, zorionez 5 lagun horiek onik atera zituzten, baina ez beharra tamalez gaur iritsi zaigu, esan bezala 53 urteko lagun hori hilbaita hemen Biarritzeko hondartzan.